erakustu ditugulako kaleak betetzeko. Gaur, irakasleak kaleratera gara hezkuntza sailari mezu bat helarazteko. Lanez gainezka gaude. Lan hitzarmen berri bat behar dugu gure lan baldintzak hobetuko dituena. Dirurik ez dagoela esaten dute, baina dirua badago. Dirua eskola publikora ez bideratzea erabaki politikoa da. Edukirik gabeko bilera bertan bera ustea eskatzen dugu eta gure aldarrikapenei aurrera egingo dieten proposamenak mahai gainean jartzea eskatzen dugu. Espero dugu hemendik aurrera lan hitzarmen berri bat izatea, negoziatzea eta hala ez baldin bada, otsailaren 26 eta 27 berriro kaleratzerako da.